Bihar apirilaren 23 da. Eta horrek esan nahi du bihar liburuaren nazioarteko eguna dela. Irakurketa, liburugintza eta jabetza intelektuala egile eskubideen bitartez bultzatzea helburu duen eguna. Hori, beti ere, Wikipediaren arabera. Baina, egun horren baitan ekintza eta ekimen haunitz egiten dira. Eta ni hemen, txoko honetan, liburu ez, hitz egiten dudanez, 3 gomendio partekatu nahi dizuet. 2 euskeraz eta 1 gazteleraz. Kaixo sexy kuadrilla, zer modu zaudete? Bueno, zenolako eguna den biharkoa, zenolako hilabetea den liburu zaleendako, literatur zaleendako. Eta hori dela eta, hola, pipan egingo dut, 7ko bateria geratzen zaidalako Osmo Pocketean. Eta introan esan dudan moduan, 3 gomendiorekin nator. Lehenengoa Itxaso Martinen Punto Bobo da. Oso liburu fina, baditu 178 horri. Egia da ez dirudiela oso luzea, baina bada nolabait intentsoa. Oso historia polita da hemen kontatzen dena, esan behar dut hasieran pixkat kostatu zitzaidala, baina ja engantzatzea lortu nintzenean, wow. Eta horrela dio atzeko testuak. Ez da normala izango, esan zion medikuak aurrak urtebete zuenean. Jai horretik ordea, amak jakin bazekien barruan zeraman aurra ez zela besteak bezalakoa izango. Amak alaba etxean isolatu zuen eta herritarren txutxumutxuak areagotu egin ziren. Haintzen estua bien arteko harremana beste alaba baten jaiotzak ez baitzuen hori haustea lortu. Eta jarraitzen du, hemen utziko dut. Gomendagarria, guztiz, asko gustatu zait Itxaso Martinek protagonistari ematen dion papera, garrantzia eta ze mimoz zaintzen duen, letraz letra, lerroz lerro. Osea, pilo bat gustatu zait. Bigarren gomendioa, algún día nos reiremos de esto, Gema del Castilloren liburu hau da, eta kontatzen du pixukideak diren neska gazteen historia, eta nolabait liburua hasten da euren etxezainak edo kaseroak bota nahi dituenean. Orduan, bada, dire kintakoak zaretenendako, 30, 28, 35 urte bitartean zaudetenendako, eta inkluso pixka bat gehiago eta pixka bat gutxiago. Partekatu baldin baduzu epixua, benetan, gomendagarria oso harina, baditu 300 horri inguru, eta oso azkar irakurtzen da. Gero, 3. bat ez dudan aipatu, baina ez dut eskuartean, ez dut topatu, asike norbaitek izango du, mesedez bideo hau ikusten ari bazara, badakizu, idatzi, eta esan nik dut, liburua, Beatriz Serranoren El Descontento da. Niri El Descontento eta hau nahiko hildo beretik iruditu zait, hau da, generazio baten errealitatea, sentimendua eta bizipenak sistemarekiko prometitu ziguten horrekiko, eta oso polita da, osea, polita baino, nik kristoparreak bota dituen bai liburu honekin, bai El Descontentorekin, ze oso identifikatua sentitu nintzen, pentsatzen dituzten gauzekin, osea, hau da, protagonisten burutik pasatzen diren gauzekin, gertatzen zaizkien gauzekin, sentitzeko eta pentsatzeko modu batzuekin, agian guztiekin ez, baina bai, asko gustatu zait, eta esango nuke nolabait inspiratu nautela, asike hor utziko dut. Eta bukatzeko ja 3ko bateria dudala, nire liburu gogokoenetariko bat, aspaldi irakurri nuen, bai euskeraz, bai gazteleraz, ez dakit beste hizkuntzetara itzulita dagoen, eta hori da, Nora ez dakizun hori gazteleraz Nora izenarekin Irati Jimenezena, eta bakarrik esango dizuet. Liburuak irakurtza, literatura gustatzen bazaizue, horiak entzutea eta irakurtza gustoko baldin badituzue. Liburu hau da opari bat. Benetan, opari bat. Eta jazta, hortxe utziko dut. 234 horri ditu, eta hemen atzean aipatzen duena hasierakoa, hau da, ipuin batzuk imposibleak dira eta errepikatu egiten dira. Hiri batzuk sutan daude eta nik denak ikusi nahi ditut. Mundua bukatzen den leku honetan egingo dudan azken egunean idazten dizut. Jakin dezazun ezinezko ipuin baten seme-alabak garela, eta ezinezko ipuin bateko anai-arrebak. Eta egunen batean ezinezko ipuin baten aurkituko dugula elkar, ezinezko senar emazte. Gu ez bagara, gurelako beste edonor.
ipuina maitea horixe da garrantzitsuena. Eta, bueno, ekipo, osea, bideo hau izan da express total, zer estela hasiko nintzateke tuku, hemen utziko dugu. Oso ongi gozatu zuen liburuez, zuen ipuinez, zuen album ilustratuez, gozatu joaten baldin bazarete ekimen batetan, osea, mesedez, idatzi komentarioetan partekatu, nirekin ze liburu irakurtzen ari zareten, hauetakoren bat irakurri duzuen. Zein izan den azkenaldian irakurri duzuen gustokoena, zein dituzue pendiente, ze, ojo, osea, nik baditut hemen, pendientes hau, eta hau. Eta hori, partekatu ziruzkinetan, eman like bideo gustako baldin baduzue, eta partekatu zuen lagunekin, zuen familiarekin, zuen sare guztiekin. Hurrengo asteazkenean gaude, aio!